Maitane naiz, Barakaldon jaio nintzen, 29 urte ditut, eta orain dela 6 hilabete edo mugitu nintzen Aramaiora bizitzera. Batez ere natura zalea ginelako, eta natura asko gustatzen zitzaigulako, eta orduan herri txikietan azkenean natura oso hurbil daukazu, eta bestalde batetik orain dela 5 urte edo hasi ginen baratza bat egiten, eta gure bizimodua bilakatu zen, eta azkenean gure etxea lursail batekin nahi gendun, eta horregatik Aramaiora mugitu ginen. Nahiko aldaketa, adibidez, egunero sua piztea. Azkenean etxea berotzeko ekonomika bat daukagu, eta ni Barakaldokoa izan da, ez nuen inoz sua pizten. Eta orain egunero sua piztu behar, eta hori nire egunerokotasunean zeozer nire egunerokotasuna asko aldatu dau, alde horretatik sua piztea. Niretzako Aramaio da oso baketsua eta lasaitasuna. Niretzako azkenean lehen sektorea dago oraindik, eta hori oso baketsua ematen du, ez? Pandemiagatik egia esan oraindik ez dut oso ondo Aramaio ezagutzen, baina nirik orain arte bizi dudan esperientziagatik esango nuke Aramaio herri txiki paradisu handi. Lehen esan dudana, batez ere natura, lehen sektorea bai. Adibidez, Barakaldo oso zerbitzuetan zentratuta dago, eta aisialdirako momentuak batez ere kontsumoan oinarritzen dira. Eta adibidez Aramaien ez daukazu kontsumitzeko aukera askorik, ez? Eta orduan beste plan batzuk bilatu behar dituzu. Eta normalean plan horiek dira mendira joatea edo baratzen egotea, eta azkenean osasungarriagoak dira, ez? Nik uste ez dakit zintzoak izan diren ala, ez? Baina nik uste ondo hartu zutela. Beraiek bazekiten ni natura maiten nuela, eta gehienak etorri direia bizitan. Gazteizen nengoenean ez ziren askotan etortzen bizitatzera, eta orain soilik daramat hori. Hilabete batzuk Aramaion, eta pertsona asko etorri dira nire etxera bizitatzera, eta nik uste gustatu zaiela. Adibidez, nire bizi planarako nik uste oso aproposa dela Aramaio niretzako, ze nik nahi nuen baratza bat eukitzea, eta azkenean lehen gaiak edo elikagaiak ingurutik ateratzea. Eta adibidez, Barakaldon niretzako hori ezinezkoa zen. Eta horregatik nik uste nire bizi planerako Aramaioko bizimodua nahiago dudala. Nik uste ezinbestekoa da gazteak herrietara bueltatzea. Azkenean idealistagoak gara, eta gauzak eraldatzeko herrikarekin gaude oraindik, eta nik uste beharrezkoak garela herri txikietan gauzak aldatzeko, eta azkenean belaunaldi berriak ekartzeko, ez? Anekdota piloak ditut, baina batez ere adibidez animaliekin, ez? Orain txakurra daukagu, ahateak bai, eta baserriaren atzekaldean basoa daukagu, ez? Eta batzutan basotik paseatzen ikusten genituen aseriak edo basurdeak, ez? Eta ahateak erosi genituenean gau batean aseriak sartu zen eta ahateak eraman zituen, eta disgustoa, ez? Baina horrelakoa da bizitza.